Ni beti gizonan munduen bizi izen naiz, benetan, porque ni joten itzenien kongresota eta FNBusek egiten zituena Madriden, da hemen bai, Euskadi buruen, eta neu bakarrik iziten itzen emakumie, baina ez nintzen biniola salduta ikusi, ez? Nahiko ondo hartzen ditu eben, nahiko ondo. Garai hartako ondo zaitu ditu eben. Ezin dituen oso alkarren unduen lehenbizikuek eta lan asko mata zeben, egile da. Baina, orduek iziten zen nire lana iziten zen, umiel oso dela, zaila gertzen duen egiten lan asko, eta esnatzen mazien aile zaitu, eta gero gelditzen denbora aprobetxau, eta hola. Eta txoferriteko berriz orduek iziten zen, eskolak egiten ginen zen, eta eskolak goizonal iziten zen, umiel oso dela, eta altzan moduen, ibiltzen ginen altzan moduen, zaiatzen ginen altzan ondo jena umie zaitzen, eta nik uste nahiko ondo erten debela. Jatorrak erten die bederak, oso jatorrak. Oso klabie da, eta zazpizime alabazteko familie nire ordu asko hartu ditu nire familiek. Baina beti atatzen duzu denbora pixka, daneako, ez? Eta, zeure lanien eizianien lehenu espagiruo, Beti gustora eta oin asko entzute dioet, erretan nago eta hau oporrak egiteko gogue. Guk ez genduen oporrak egitzen, baina gustora bizi ginen, ez? Oso gustora. Eta zeure gustoko lan aitezunien, badakizu esate be, gustoko baldin badezu aldaparik ez da egoten eta jazta. Gaina beha galdetu ziren, Arantxa naiz eta eligio zaitu ebe enpresa dela ino eta esan nion. Ez dut zelan nazu eta bai, ez dut zaitu eta sorpresa da. Hauzi sorpresa hartu dutala. Baina ez nuela sinisten, benetan. Ez nuen sinistu behaztanik. Baina gero esan ziren zemik hori, pentsanon egile da. Benetan, nire nahizela eligiune bena. Eta suerte hundi bat eta eskerrak Arantxai, eta eskerrak nirekin akordatu dien denai. Ni pentsatzen den ni eligitzeko baten batzuek aurretiken ingo zituen behaien, ez dakit, hartu emanak aukiko zituen, ni eligitzeko eta denari eskerrak.